Badatoz aste santuko oporrak, eta seguru aski askok eta askok oaindikan ez dakizuela noa jun. Baino lasai lagunak, lasai, gaur gurekin Simon egongo da, eta beak emango izkigue, aukera desberdinak. Simon, ongi etorri, zer moduz? Egunon. Ona, gaina zaiz eskudutzuk etorri. Ez, binoz, zoritxarrez ez da ireteko. Ez da inetzako? Ikusleen dako da. Ikuslentzako? Eta, Simon, zein goia, zosketa bat edo nola... Ez, hautzen alduzu altxorra mila jolasa. Bai? Hemen txadokat altxorra. Hori izangoek altxorra, eta bila jumbrek. Bueno, guain garatuko dugu nola jungo egin jolasa. Adi lagunak, guain txegatoz. Bueno, lagunak, hementxe gaude, Simon Dabilok, azteko eta behin, ongi etorri, ongi. Gogoz. Irrikitan hau nun topatuko duen botila hori, baina bueno, lehen da biziko eta behin. Simon, sare sozialetan arrakasta asko daka, jarraitzaile mordoa dazka, milaka, eta kiston ninbili jamatek, beti planak iten, eundokuak, ire furgonetan, eta jendia esaten nun dauden gauza eharrak, ez da? Hoi da. Eta oin, urrengo bidaian, altxortxo hau nonbaiten eskutatuko dugu, beraz, Nafarroako ingururen baten, bertan egongo da. Bale, eta zure sare sozialetan ikusiko dugu, horre ongo dia altxorraren bihar ditugu, ez dakit, pista batzuk, ez da? Bai, bertan egiten ditudan ibilbidetan o eskapadetan, normalean egiten dut jolasontan ibili, beraz, Nafarro inguruko nonbaiten, Antxe behartuko, topatu imerko, bueno, aber aste santutako ze plan proposatzea igun, guk ingo deuna gaur da eundoko jarrak, gio rabioli txiki bat, krema bat kuiana, eta aldi berian, Simonen planak ezautu. Adi launak saio paregabia torreta. Bueno, lagunak eta Simon, garatuko izuet pausuz nondik noa ibliko gehan errezta hoiteko garaian, bale? Esan deun bezala, hilarrak ingoitugu, urdaia azpikoankin saltea auta, baina lehen da bizingo deuna da patatak zuritu, oliotan ondo potxatu, prejitu, eta gero ingoituguna da hilarrak eskaldatu, eta patata horta gehituko deu, bai baratzuria, bai urdaia azpikoa, eta hilarrak, eta hori izangoa gaurko plateran oinarria. Baina esan deun bezala, bi gauzen goitugu lagungarri. Hemen ingo deun rabiolitxo bat, hemen dakau guanton pasta, dala pasta batola oso fina, oso goxua, ingo deuna da gorringoak atea arrautzai, bertan jarri gorringotxo bat, gero zuringuak bastarrian eman, beste pasta bat gainean, itxi, eta gero egosiko deu gure plateran gainean jartzeko. Eta hoi gutxi balitz, hilarran azpin ohetxo bat iteko ingo deu kuian krema bat edo puretxo bat. Ingo deuna da piper gorrilla, baratzuria, porrua, goxatu sartaian, o lapikuan, baita ere kuia bota bertara, goxatzen jarraitu, eta gero dena egosten bukatzeko, salda botako dio, eskaia goxatzeko, eta kurkuma pixkat goxatzeko, birrindu, iragatzi, eta dena platera aratuko dugu. Ados? Kategoria, ondo, eskarrik asko. Bueno, haber ze musko ateatzeka egun, saiatuko gaitu kondo egiten. Ni hasiko nauk hemen patata be goxatzen, eta bertan jartzen, eta zu adibidez hemen barazki saltzantzako ingozuna da, hau txikitu, bai baratzuria eta txikitzen jungea dana, bale? Ni usten dut honen erdiakin nahiko izango dula, bale? Ados. Venga, hoi zure kontu, eta nik ingotena hemen sartaia jarri patata potxatzeko, eta bagitxastik txirrik itxarraka. Bueno, Simon, azteko eta behin, zein da zure ogibidea? Hau sare sozialetatik bizizea? Ez, inondik inora. Hau da, gustoko eten zerbait, da, nire faceta anitzetako bat. Bino izatez lehen eskuntzako irakaslea naiz. Bale. Zen bat urteko aurrekin iten dezula? 6-12 urtetan, eta aurten horre atarrabian bertan, herrian bertan nabil lanean, aste tartez. Naparra zea atarrabiakoa zehazki, ez da? Bai. Osa, neotezea, astelenetik ostiralea. Oida, eta gero ostiraletan eskapu. Eskapu beti, ez da? Bai, aldudan aldi oro, bai. Bueno, eta, zer ematen dezua? Nola, ume desberdinei ematen diozun, ni pentsatzen dut,
hizkuntza ematen dezu, edo soinketa, o ze ematen dezu? Kasu hontan banago, hainbat ikasgai aurrera eramaten, gaztelania, balioak, etika, alako ikasgaiekin nabil, baina oso kontentu. Adin ezberdinetako taldeak ezautzen, arekin harremanak iten. Pazientzia harraka zuen, izen mila bontxezeka, tamarruteko eta alaba zazpigua, mekatxiz lama. Oide goi gerra emate buena jente horrek, ez da? Tatanak elkartzen dianian, zizateko beto o kerro? Segunda zelako taldeak dien, segunda zelako taldeak dien. Joseba, hola nongi, tamaina atletik ongi o txikiago? Gero gaina nola birrindu inberdeon, osea, ez da kuido ditan. Hemen, lapikoan jarriko deu, gero dena martxan jartzeko. Lehen da bizi piperra itezunean, jabe. I labana ondo moitzek, Asko ditzala izu galdian. Bai, gustoko. Bai. Ados. Bueno, bidaiak. Ze bidaiak mota itetu? Basegiat Euskal Herri asko maitekela eta gure lurrak jendiai asko erakuste izkiokela, ez da? Zorionez bizigatuk, zonalde batean zeinetan ordu erdiko kontuan bat dugu kriston paraje ezberdinak, kriston txokoak, eta egia da igual pandemiaz geroztik hasi garela bizka presiatzen inguruan dugun hau, da nik azkenean, furgonetak initetena da, bertako turismo jasangarria sustatu, eta joaten naizen tokitan, nik egia da, ekintza ezberdinak ite ditu, kirol ezberdinak, eta azkenean, kultura, gastronomia, eske badugu hemen danetik dugu, kriston pila... Kriston aberastasuna, gaula garbiak, nire bai askotan, historias abokados iten unian programa hori herri batetik bestea, ibilita Euskal Herrian alde batetik bestea, eta ikiarria gainean nola, putezea Naparro alde batea, o jutezea ez da, Karrantzaldea, o hemen kostaldea, o iparraldea, ze leku gutxitan, zenbat aberastasun desberdin dazkaun gaina, Bai, paraje bakoitzak, edo paisai mota bakoitzak eskaintze dizu aukera ezberdinak, ekintza, kirol ezberdinak iteko, eta gero aparte bertan, esan dakoa, kultura adierazpen ezberdinak ditugu nola baite ordu beteko radio baten. Eta klimare, bai, nik ikusten dena klima, hemen kostan derbente bero itezian, da juten nituan herri osaldea, eta akizto notza goizian, eta gio asko epeltze, eta gio, klima aldaketak ere bai, hain leku gutxitan, eharra dira. Bueno, hau alda batea utzita. Zuk nola iten dituzu, furgoneta baten bizizera lagusten dut, ez da? Hala, kontatu dire behintzat. Bai, oin hortzen abil, egia da, Zezaten du ikaslek furgonetan bizidanian eguen irakaslia? Flipatu iten dute da, egia da, nik azera batean kriston beldurrak nituen erabaki horrekin, ze egia da, etxe kontsideratzeten toki bakarra dela, uneotan. Da, baina badakizu, helduon mundu hontan, aitzakia jartze ditugu, eta ze pentsatuko dute, lankideek, lagunek bat eta beste, jota, harrerarik onena eman diotena izan die ikasleak. Zelako guaia, kriston plana. Birilatan, Hora da, askok ere baituztelako furgonetako, autokarabanak dalakoak, eta orduan, zate dute, zelako inbidia, haiek asoziatzen dutena oporrekin, nik egunero bizitzen delako. Bai. Bai, furgonetak azkenean ematen dana da, askatasuna, eguraldian arabera prestatzeitu danez eskapada horiek, eguraldi hona daun tokitara joaten naiz. Bertan eroso baldin banago, pare bat egun eman ditzaket bertan, eguraldia batean aldatzen baldin bada, ire banoa beste toki bat, hoi da. Txorillak bezala, borrazka datorrela, venga, area, bestea datorrela, area. Hoi da, batzutan bai, ekaitzak bilatzei dut, surfan, eta ibiltzeko batzutan beharra duzu, itxasuan. Bai, baino, gauza hori hone daka, etxia moitzia dakakela alde batetik bestea, batzu ez dakit, igual dakae etxia... Pirineotan, da beti Pirineota, egun ber. Gurpil gainean dakak etxia eta nahiken lekura gutea iz. Nafarroako izanik, azkenean guk ez duk kostalderik, darduan askotan beharrezkoa dut kostaldeko, ez dakit. Kresala pizkat, ez da? Kresala hartu, beste askotan, Pirineo aldea jotzet, o Bastan aldea, asko guztoko dut. Bai. Aukera zerniak emate ditu. Eta nolaek furgonetan bizitzia, behitu zak, nire anaiain artian autokaran hau azek hau. Eta egia zan, autokaran moitzen hau, noiz benka urtian pare bat aldiz, hola, huelta txikiak itea. Baina, nola degor bizitzia egunero. Zeatik, gauza badek, ikesatek bezala, oporralde txiki batin, baino, egunero hor bizitzia, ez dakit, pentsatzeat bikotia eta umiak ez dazkakela, ez da? A ber, egia zen, nekasuan, furgoneta handia dudala, holan gran volumen edo delakoitako bat dut. Ze furgoneta daka, nolako bat? Dukato moduko itako bat. Badaki nolako da, nik errepartitzeko daka, toietako bat. Ogitak eramateko, onditxak. Nik alako bat, pino altzariak eta sukaldeak eta egia komodidade guztia ditu dela, ez? Etxeko entxufeak, bero gailua, dutxa, ura beroa,
danetik dut, eta gero egia da nahiko simplea naizela. Osa, naiz oso ostentoso delakoa... Ez da izan bihar, bestela ezin gaur bizi, ez da? Hoi da, antolakuntza, osa, bai, txukuna izan barra zara. Tetris egiten hona izan bihartzea, ez da? Hoi da, ezingo, pues aurreni baratxu da, gero kendu, gau piperra, txandaka, gauza banan, inbear. Eta, sukaldatzeko garaian ebai, gauza nahiko simpleak, inbearko duzuetzea, hasiko, salda, gixauak eta historik eta egiten, hola, ez da? Azkenean, sartagi kontu, kolapiko kontukin barra izkia, ez dut, ez mikrobinik, ez laberik, ez ezer, orduan, normalean, pues igual, egosi ditute pare bat barazki bertan dituanak, holan gutxinaka, zu txikian, eta gero, pues, arrozak, bai, gauza simpleak. Arroza, pasta, xerra, vuelta, lomo, pixka, arrautzak, bai, jango dituk, ez da? Bai. Gero, pristin asko botatzen duen gauzak ere, ez, igual, ez da? Ez, oza, frigitua dien kontuek azkenean jartzi jatetan, etxeak como un kristo, etxeak como un kristo jartzi jate, bai. Ondo. Bueno, eta hauek guztiak, bakarrik kudeatzen dituk, adibidez, beti bakarrik egiten dituk bidai hauek, o lagunen batera ematen dek, ez dakit bikotea edo txakurrare badakar, o ez? Oin bakarrik nabil, soltero entero esatan bezala. Lehenua egia... Soltero de oro? Bai, bikoteak egiten izkian planak, eta tarteka lagunekin bino egia da, asko disfrutatzetela ere planak bakarrik egiten. Nolabait neure burua, azkenean ikasi dut, oin azkeneko bola da hontan, neure buruak ze nahi duen, ze gusto dituen, ze gauza, ez dakit, kalitatezko denbora euki nerekin. Eta hoi askotan igual nire testu inguruan topatzen ez deten aldetik, pues ite ditut planak nire kabuz, bai. Hori oso nahi izateke, gaina normalian beti arrazoiagak. Arrazoiagak eta... Ez da zalantzaik. Hau ingo deu, venga, bale. Danok hau aukeratu deu, 100%, moazen area. Ona. Bueno, hemen txe, lehen da biziko urratzak inditugu, patata martxan jarri, eta ireia barazki guztia jarrituk. Porrua ere... Oso ondo, hoi moztu. Betu, nik enduko jatau hemen organikoa dakaula hau gordengo deu. Hau hemen organikoa bota. Vale. Eta hoi hemen jartzen dionean martxan, ingo deuna da, lehen da biziko reportaik jungo gai ikustea, ados? Perfecto. Vale, oso ondo. Loriak eta baldazkazu hor, bela rusaintxuak edo zehola. Ba, bira, oin etxe den aldetik, edo etxe bilakatzen nahi den aldetik furgoneta, indut lorategi vertikal moduko bat. Hola, argi dago, azkenean ez diela benetazko bizidunak dien landareak, baina behintzat berdeak beti emate ditu, beti emate ditu, ez dakit, ogarro, ez dakit, etxe puntu erit, bai? Eta baitut holan behatzi bat landare txiki, hor apalategi ezberdinetan, eta horrek emate ditu, ez dakit, erosotasun gehiago, gustorago sentitzen egin. Ba, inber ditukenak, belar rusaintxu batzu jarri. Gainea, moskito gutxio sartuko zaizkik barruan, eta gero sukaldatzeko erabili alditu. Eta gainea, guain jungo gea, erreportea ikustea, gorbea lore zaintzala, eta emango izkigu aholkuak, belar rusaintxuak eta nola kudeatu. Adibili, beharko nahi. Ozen ikastea. Eguerdion den hori, Gorbeia lora zaintzan gaude, eta gaurko saio hasitzeko Joseba galdera bat botako dizut. Badakizu landare hauek denak zer dakauten aman komunean? 3 pista emango dizkizuet, aber etxian ere asmatzen duzuen. Alde batetik, espezie modura erabiltzen galdire, beste aldetik, bigarren pista, eltxoak uxatzeko balio dute, eta 3. pista, Joseba, nola ez, sukaldean erabiltzen galdire, edo erabiltzen ditugu askotan. Landare usaintxuak ditugu. Eta ze landare diren, guazen ezagutzera. Lehenengo erakutsiko dizuet adibidez, kurria, begira. Kurria landare hau da. Zer gehiago dakagu, nola ez, perrejila, Joseba, badakit zure etxian eta zure familian matxe duzuela pila bat. Zilantroa ere, modan jarri da, zilantroa ere asko erabiltzen da. Zer gehiago oreganoa, baita ere oreganoa sukaldean erabiltzen dugu pila bat. Melisa bai sukaldean eta bai infusioak egiteko erabiltzen dugu baita ere. Tomillo landaria, kasu hontan tomillo berdia dakagu, baina izaten da pixka bat aurrerago tomillo limoia da deitzen dioguna, pixka bat horiagoa da. Zer gehiago, salvia,
Salbia ere oso erresa da, politia da eta sukaldean asko erabiltzen dugu. Eta gero ditugu bi menta mota edo. Betiko menta berde hau, bai sukaldean, bai infusioetan, nola ez mojitua egiteko udaran, erabiltzen dugu. Eta dakagu beste menta variedade hau, menta txokolate bezala saltzen dugu guk. Eta hau badakit gozogintzan eta horrela asko erabiltzen da baitare. Baitare, sukaldetikan aparte, gure terrazatan eta horrela jartzen ditugu, udako xomorro horiek edo eltxoak, batez ere xomorroak. Eltxoa horiek uxatzeko balio dute. Normalian, hemen ditugunak denak, ongi egiten dire egun erdiko eguzki batekin, tomilloa agian eguzkitan ongi egiten da. Baina beste guztia goizeko eguzki batekin, hor ongi egiten dire, erresa da, ura behar dute astian 2-3 edo horrela, eta beti egin behar dena da, pixka bat landaria eginala, luzatuala, moztu. Zertik egila da, landare hauek pixka bat loratzen badie, behin loratuta ja, landaria bukatu egiten da. Eta, bueno, usaidun belarrak izango ditugu udara guztian, eta zer gehiago. Egia da, hemen dauden guztietatik datorren urterako tomilloa izango dugu. Beste guztia bukatzen da, landaria bukatzen da, eta landari hau urtero landatu egin behar dugu. Usaidun belarrak egiteko ez dugu olako eremu handirikan behar. Sukaldeko leio txiki batian, 3-4-5 landare egitea oso erresa da. Politiak dire eta benetan pena merezi du. Gero egila da udara aurrera pasatuala, eguna mozten duenean eta pixkat ja gauak ozten eta horrela hasten duenean, egiten galduguna da landaria ondatu baino lehen, moztu eta perrejila egiten dugun bezala. Plastikozko boltsa batzutan sartu eta osgailuan sartu neguan zehar erabiltzeko. Zertakit, makarroi batzuk egin ditugula, salbia pixka bat hartu, baratxuri pixka batekin sartagian buelta bat eman eta pasta plater bate gainetikan bota, oso goxua. Eta horrela, usaidun belarrak urte guztian zehar itxian eukitzia badakagu. Egila da baita ere, landare bakoitzak bere propietateak ere baditugu. Kasu hontan, adibidez, melisa landaria, lasaigarria da eta iluntzean alako infusio goxo bat gure etxeko melisakin egitea ere, ze goxo eta ze gustora. Eta, menta ere bai, oso lasaigarria da, goxua da, eta, infusioak egiteko ere, ongi dago lako landare goxuak itxian eukitzea. Eta bukatzeko, gure usaidun belarrakin egingo dugu alako ambientadore natural bat, edo, lore xorta izan beharrian, usain belar usaidun xorta bat egingo dugu. Orduan, begira, zerresa, limoia pixka bat xerratuko dugu, limoi xerra batzuk sartuko ditugu, eta gero puntak kenduko ditugu, eta edateko ere balio du baita ere. Eta, begira, gero, menta txokolatea sartuko diogu, igual salbia pixka bat ere sartuko diogu, eta menta argilagoa ere sartuko diogu pixka bat, salbia pixka bat baita ere sartuko diogu. Eta honek, hau orain udaberri udaldera fresko bezala egiten ari gara, baina hau egiten galdugu baita ere egosi, etxe barruan neguan egosi, uretan egosten baduzu, usaia da zoragarria. Eta baita ere politiagoa da egiteko sartzen galditugu, izotza puxketa batzuk barrenean baita ere sartzen galdire. Onaraino iritsi gara gaur, ze esango dizuet. Niretzat oso gauz politiak ikasi ditugu. Zuek hortikan ezin duzue usaindu baino begira. Ze goxo, ze politia eta ze erresa. Saiatu zaitezte hau etxian egitea ez da ezer. Politia da eta gustora galdituko zateen gaur, ni bezala. Mila esker eta hurrengora arte. Hau paloli eta gora zure alkuak, egia zan, hoi da hoi belarru zentxu mordo azkazuna, atea ditugu ideia batzuk, nik etxeko balkoian jarriko ditut, eta beak furgonetan. Bueno, mi esker eta maiatzan zure zaion gogea aholku berria jasotzeko.
urren arte loli. Gurean jarraitzeko, hemen dazkau patata martxan, pixka gehiago gehatze zaie, irabatziko ditugu, hilarrak eskaldatu behar ditut nik, eta zuk imiarrezuna da kuia garbitu, bertara botatzeko. Barazki bueltan kadazkau, baina kuia horreia salak endu, pepita gatea, eta berta botako. Hori gorra hotek, Bueno, kontrolatzek, ez da? Indartxo zio, Furgonetan bizik eta, izenak, Ondo. Ahi bez, azten santu hauetako, noa jun berdek, zein biardek? Ba, aurrenekoz, eskapada bat ingo dute gazkin hartuz. Bai, Bai, banoa Kanari eta Tenerifera, bertan furgoneta bat dut zain, Zure etxe mugiko berri bat edo nolatan? Bai, lagun batzuk bertakoek utziko jate, bino nirean pareko dena. Gaina berriagoa. Berriagoa, Igual gaizki oituko haiz, Bai, eta bertan, ba, bueno, irlak eskaitze izkidu parajes berdinetaz ere izkutatu. Irleta guaz zehazki? Tenerifera. Ona. Hor mendia teidea eta hor. Pues baduzu aukera ere, ikusi udan, ez dut, etxeako lanak inbarra izkiatu, plana pestatu harra dut, baina ikusi udanez ere, honen antzeko, ordu bateko kontun, senderismo iteko, mendira ibiltzeko, surfa ibiltzeko, iluna barra, garagardo bat hartu, pote bat hartu, goxatu. Goxoian, alakoak, bai. Ona. Eta jendeai proposatzeko hemen Euskal Herrian nola bira bat, nundik bialduko egun? Ba, a ber, nik askotan, nire gotorlekoa dela esan ezake, Iruñatik ordu erdira dugu hor bastan gobailara. Earra paragia. Bai, izugarria. Onto bilakuteko txeak, Hemen ekiputxiak, Bai, talo goxo batzuk hartzeko, herri txikietako kaletan, bidezio horrezberdinak aurkitzeko, topatzeko, bai, oso ongi dauzon aldea, eta nik gomendatuko nioke jendeai, ba, hor nun baitea jotzea erratzu ingurua, maiurre ingurua, hor, badauz ere amaiurko gaztelo ikusteko, izpegiko gaina, holan, bai, hor bertan baituzu kriston biztak ere bai gorri aldea, Frantzia aldera eta, Ultzamendia badago hor. Adibidez badakazu zure sozialetan bertatik indako ibilbideak segurazki bai, ez da ikusteko jendiak, ez da? Asko ditut, saretan partekatua, da wikilokeko zeatrak guztiak ibilaldia iteko, eta, de hecho, akaso igual lehen aipatutako altxorra utzi barko genuke. Hor non baiten utzi barko genuke. Hortikan bastanen topatuko jau? Ber, eman ideia batzuk, pista batzuk guk topatu alizateko. Ba, ez dizut esango tokiziatza zein den, ze bestela xarma galduko luke. Bai, hori bai. Ni bestela nahi zaila gero eta... Baina, adi egon bargaren aldetik, igual, antena batzuk, antena kongi piztu barko ditugu. Vale. Eta aipatu ditudan herri otxoko ingurutako tontorren baten, topatu dezake antena konki piztu dituenak. Tontorran lagakoek edo nun lagakoek? Aber tontorraino jotzen hauken da ez diaten topatzen. Bai. Tontorrian egongoek. Bai. Aikurrinan onduan. Hoi da. Vale, ona. Hoi bai, aurrengo tontorrak kaltit emazuek, beste bat iritxeko ezu baino lehenu. Bai. Ona. Bueno, hemen hain naiz, ez dakit zuek ikuslegok, ez dakit baten batek garrapatu duen zemen ditu ontorra izango dan, idatzi guri sare sozialetan, eta esango izugu, bai etxo ez etx. Zeratikan, nik ez dakit, baina uste hemen jendia badakila zerbait. Ez alda ala. Bai, nik uste dut emandako pistekin, askita soberan dela, Bai, Bai. Katxila mar, ni nauker hori. Katxila mar, Geo, berri entzutezko ja eta berse esan dioun. Ai, ama. Bueno, zemuzu horrekin. Ongi, oin barrenak endu eta txikituko. Ezin hobe, hauek organiko botako izkiat, eta earkigoaz. Bueno, eta adibidez, zuk esan dezu, Naparruan bastan alde hori zuretzako leku kutsuna dala, ez da? Bai. Zer beste leku esango zenun Euskal Herrian hola, ikiarri gustatzen zaizula, osare sozialeta igo esunien arrakastan mordo badakala jendek pila bat komentatzeula edo? Ezagunak dien tokiak egia, Nafarroan diela gehienak, edo saltxeatzen dituen gehienak Nafarro aldean direla, baina gero Urkiola partean, Sanboto, Aizkorriko zonaldea, Goierri aldeko Txindoki, zonalde horiek asko gustoko ditut. Eta gero kostaldea bai etortzea, kriston plana da, hemen geoparkia duzue, kriston aukerak emat dizkizu, flixa,
ongi jan, ongi edan, paraje polita daude. Aukeratzen dek sasoian araberare bai, lehen esan dezu betik giru eibeira ibiltze zela, baina ez dakit igual udaberrian o udan kostaldea gehiago tortze zea, negu partian o igual ez dakit elurretan esnogo eskitia guztatzen zaizuta Pirineo aldea gute zea, edo... Bai, egia da, udaberri udara partean, oin, hasiko naizela gehiagotan kostaldea urreratzen, ze gero, surfa iteko eta, azkenean eguraldi epelak ere laguntzen du, baina gero negu partean udazkenean, jotzet askotan ebai Pirineo ingurutara, ze gustoko titea snowboarra, jo, pasaren urtean erosi nune split borra. Da hori da, snowboarra bi zatitan iten dana, eta dinbitan. Zarauzko Xabiri erosinean gainera, bai, mendi basekoai, eta horrekin lujo, mendira joan, paseo bat eman, tontorrean kafetxo batin, da gero jeitxi, elurretan, planazo. Hori gaina zurekin oso lotuta dijoa, zeratik antelesian da ibiltzia hori da, ez dakit, apartamentu baten bizitzia bezala, ez da? Luxu gehiagi, ez? Jende gehiagi, ez da? Bidean erdia bakarrik, disfrutatzezu. Nik goraka eta beraka. Oidek. Nik goraka igual sufriu ingo nian, Nina hortako sasoiko, hombre, gau bezala. Dan astea da, gero ya hori pitentza da, bai. Bueno, earki giztxastik, Ilarrak hor eskaldatzen, barrenak enduzkia eta bain txikitu. Guen, laukitxotani, baina ez da gehiagi txikitu. Nola gero gaina, birrinduin behar dugu, ezin jo be. Vale. Pepita hauek, hartu guzio azteko, furgonetan hola, kalabaza hartu gazteko. Ez, kalabazantako leku asko behar du, legerko asko behar du. Bueno, hementxe, hau, behitu zeitxura hartu du, barazkia potxatu ditugu, guain ingo deuna da, kuia bota, salda bota, eta goxatzen utzi. Honeako, hilarrantzako inberdetena da, bai, urdai azpikoa moztu, eta earki gitxasti, earki. Bueno, eta balda olekun bat, hola, oso ezaguna ez dana eta esatekena, jo, honek merezi pena jendiak bertara jutia. Baina, zarautz ez tekela esango, porque zarautz ezaguna, Bai, egia da, enaiz ere oso salea, lekuoiek gehiagi zehatzeko, ez da? Askotan egin duena izan da, koordenadak partekatu ditut. Soilik koordenadak, eta orduan nahi duenak indezala ere bere bilaketa. Badautxoko bat hor, Lekunberri inguruan, Basaburuako bailaran, ez dena pare bat menditonto txiki daude, haien artean oso ezberdinak, batak harriak ditu, bestea landa o berdegunea, eta Kriston 360 biztak ditu Pirineo aldera, eta ikusi ditzakezu ere, hori maioa guztiak, aizkorri, txindoki, Kriston parajea. Parajelatza hor. Bai, hor Lekunberri inguruan. Lekunberriko huelta hortan. Hori da, batzutan hori gertatzea, ez da, leku batzuk hain xumia dienen, hain virgen esatean bezala dauela, esatezu jode, hau jendia esatia ere penagarria, eta gero, batzutan hain jendia hain lasai bizidea, bizitza guztian, eta holako gauzak batzutan ematen du hobea egiten dioela, baina igual... Bai, osazkenean da, lehen osaten izuna, turismo baten nolabait jasangarria dena sustatu nahi dut. Eta horretarako, azkenean, ez dakit, naturaekin euki barra duzu hartu eman bat, zaindu, kontziente izan barzara duzun impactu hortaz, eta utzi barra duzu tokia, helduzarena baino asko zazobe, da, egia masifikatu iten dien toki horietan, askotan, triskantzatu. Hau da betikoa, gero ez da jende gehiago, gero eta lelo gehiago ere, porque beti dago leloen bat, zarro borra guzteula, o ez dula egiten inbiarduna, eta osua iteula eta geroan lagatzeula, eta ez dakize. Eta, bueno, zuk furgonetan ibiltze zela alde bat ibilti bestea, zetreki baina emango zinun jendia furgonetan leku baten loiteko bestia. Hor bai da hola, bai, guen dela urte desente, bai bakoitzan nahizun lekuan intezun lo, geldiuniak, baina guain bai inbiardia leku berezitan, ez da? Bai, geroz eta regulatuago dago, esaten nahi ginenan arira, azkenean geroz eta jende gehiago kartu duelako bidaiatzeko modu hau, edo turismo egiteko modu hau bere bizitzan. Orduan badauz autokarabana parkin bereziak, zeinetan baduzun zerbitzu ezberdinak, komunak, elektrizidadea, danetik duzun. Fosa botatzeko, bestia. Ura bete eta dauztutzeko. Eta gerora herrita hiri desente hasi, ere furgoneta txikien dako parkinak prestatzen, ordaingabekoak, doakoak
direnak. Nik gomendatuko nioke jendeari, igual furgoneta bat ez duen bati, probatu dezala alokatzen da ber gustoko duen, ze badago jende asko ere sartzen dena saltsa baten ez duela sekula probatu hartu berri hartu golpea bakiztona eta patrika zulua gainea. Hoi da, orduan gutxinaka gertu ditugun paraje horietara bizitikak egiteko eta esaten duan bezala, ezagutzen dituzun toki horiek begi ezberdinez bizitzeko. Begi ezberdinez, leku ezberdinez eta modu ezberdinez, bai. Zeratik, ez da berdina bertan gelditu, furgonetan loin, hotel batea jun, ez da bidea, azkenean leku berdina txadu, baina bera desberdina zaude. Guztiz desberdina da, ez da? Eta azkenean furgoneta barruan ere gauzak banan inbarra dituzunez, ez dakit, denbora dilatatuko balitz bezalan sensazioa da. Osa, oso intentxo egiten dira, 24 orduak furgoneta barrun oso intentxoak egiten dira. Orduan, asteburuko eskapa batek, bueltatzen zai gandean, da esatezu, ostra, badirudi... Uda pasatzea guna izela. Aste beteko buelta mandu dala dirudi. Vale. Aberazgarria da zentzu hortan. Gero erosotasun aldetik, ez da igual, esatezuna, hotel batek eskaintza izkizu bestelako erosotasunak. Baina zu esatezuna, intensua bertan geldikan, egiten da... Bere xarmadu. Lagunekin obalin basoa, gran hermano bat bezala sortzea, eta zenia... Bai, igual lagunitan jaztain laguna, eta izana guain bai. Bai, dana magnipikatu iten da, honeako zeitxarreako. Bai. Gustaren zaidazko nire oporreta juten eizenean, surfiteko lekuta eta hola, saiatzen naiz, itxasontzian pasatzen opor guztiak, batzutan. Eta lagunakin jutezean ian area, hori, intensua da. Eta zaude aste bete itxasontzi barruan, da emate usu esan dezula, uda guztea guazela hemen, eta ea bazkizu beste narazo, gauetako kontu, bestiak guak. Bakoitza maniak, bai. Honeago eta txarreago, bizitatan ian bezala. Bai. Bueno, hemen txe, desente aurreatu deu, Patata listo azkau, hilarrak eskaldauta azkau, hemen batzu ja prest dakat, hemen ingotena da gero hau pixka gorritu, urdea espiko bota, hilarrak eta patatak, eta hau listo dakau. Gero inbiar deuna da, hau ondo egosteanian, kurkuma bota eta birrindu eta iragatzi, eta gero rabiolitxoa prestatu behar ditugu. Eta bitartean jungo gana da, beste reportai bat ikustea. Ados? Perfecto. Zehazki jungo gea, aradultzea, Tolosan dao, espezia salia altzea. Bai, gusto ditut, bai. Ikusiko zuen, bertan gozogintza arabiarra egiten due, kutu eharrakin, eta oazen dastatzea bertan. Kaixo, Aminata Iman gea eta Tolosaldean gaude, zentrun justu eta gaur aragutzen proiektua erakutsiko ditzuegu. Aragutzen historia dator, ze Aimanek lehen ezitzaile bezala itezun lan, eta ume gehiengok marrokiarrak zian, beti falta motatzen zuten behaien janaria eta jatorriko janaria, eta jomartzean Bilbora arte. Orduan Aimanei bururetu zitzaion ideia marrokia janaria Euskal Herriak hartzea, Tolosaldean da hemen gertu, eta bere negozioa ireki zuen. Eta gure eskaintzan izango zen gozoa eta gazi partea, adibidez gozo partean pasta asko dazkau, eta arrakastan dianak dia sable de limon, malaka eta rajama. Horiek arrakastan dia dakate eta jendeak asko eroste ditu. Eta gero ere bai tea dakau, te arabea. Eta gazien partetik handakau, rollitos de primavera bezala dia, eta dia 3 tipo, daola bat dakala aragia eta barazkiak, beste batek daka arraia eta fideos, eta bestea daka oiaskoa. Nola dan gauza berri bat hemen daola, jendeak oso ondo hartu ziguten, da jendeak eskertute ziguten, eskerrik asko ekartzeagatikan, ezakitze, eta gero bai, en plan, kanpoko jendea betortze zaiguen, adibidez Bizkaiko jendea, eta eskertuta gaude. Bale, bain ja proiektua ezautu zuenez, aradultze proiektua, bain goaz Aimanekin gozoa ikustea. Gaurko errezetan eukiko genuke Malaka izeneko gozo tipiko marrokiarra, eta esplikatuko izue pixkat nola ingo zuen Aimanek errezeta, eta mendikan eukiko genuke kakauetea txikituta, izango zen lehenengo pausua, gero azukra botatzeu berriro, bigarren pausua, eta gero hemengo osagai guztia botako zitun, kakao, gero hemen dakau mantekia, eta mermelada de barbarikoke, eta arrautzak aparte. Aimanek okigintza bakarrekan ikasi zuen, bere kabuz, eta osteriritza bere emazteak eta bere amak erakutsi zien. Txikitatikan ikusi zuen bere etxen, bere amakiten gozoak eta ogia eta dena, eta esnatu zaio barrutikan gogoa oso ixe hau dena iteko eta dena.
Ta nasketa inda gero, bolita batzuk ingo genituzke, eta azukrak lasatikan pasako genituzke gero. Ikuste zuen bezala dena eskuekin itea, ze tradizioa hola da, eta esate duten bezala janaria onago izatea eskuekin inda. Ta nik hemen hasi nintzen behaiekin hasi zen momentutikan, ireki zutenetikan, lan ez aparte formazio baten egiten, hosteleritzana, gauza asko ikaste ditut, eta behire lagundu itei eta dena, eta orduan on plus pa mi. Zazkenen gauzak ikasteianen azutzako bai ondo tortzea ulertzen. Errezeta hau marokiarra da, Marrokozen oso famatua da, eta normalen asko iteuteta hola. Kuriositate bezala osagaiak lehorrak dira, orduan gozoak gehiago irauntzeu. Hauek dira gure malakak, eta probatzeko eta nebalimazue pasa, eta ara dutzen gaude, eta eskerrik asko. Agur! Hau pabikote, eta egia esan, ze gauza ona, zeatik, ni egia esan, bai, juten nahi zenian, hola, Afrika aldea eta horko iten dituzten postroiek, hola, estillakin da, beste gauza goxuakin da, hor pistatxo mordo batekin da, amorratua naiz, baina Tolosan eba daude, orduan pasabiarko naiz probatzea. Besarka da handi bat, eta gurean jarraitu berdegu. Hemen nindeuna da, ura jarri egosten. Hemen dakaudia, kuia egosita, birrintzeko eta iragazteko. Emango izutena da, behitu hor, kurkuma bota behar diozu, botako diozu gatza ere bai, kontxuan jartzeko, birrindu dena ondo eta iragatzi, bale? Ados. Venga, hoizu kontu, Simon, hemen indetena danik, baratzuri honei energia emango jot, baratzuia pixka sukaldatzen astean ian, botako dio baitare urdai azpikoa eta gero patatak eta hilarrak. Eta ni hemen jugo naiz, sakituak prestatzen. Bat eta bi. Ravioli gorringuana, ingo du. Bueno, noiz hasi zinean zu sare sozial eta hau dana txitxilik atzen? Historia badu berea, nik berez duela 5 urteo lapurtu nion anaiari argazki kamera. Nik lehenoenia guztoko bideoak eta itea. Eta argazki kamera lapurtu nionean hasi nintzen pixka bat trebatzen, salseatzen, kuskuseatzen, eta bideoak ikusten zelan funtzionatzen duten kamera reflex hauek, bat eta beste. Eta orduan, horrekin trebatzeko aitzakiakin, hasi nintzen argazkiak iten, eta gero argazkietatik bideotara pasa nintzen. Eta orduan gero, nire bizitza partekatzen hasi nintzen, eta halako abenture karrera horrena izan zuten, eta gustoko dudan aldetik, duela 4 urte hasiko nintzen, pixkat, empake nolabait polit edo profesionalago bat ematen perfilari, bai. Eta hau guztia, zu bakarrik kudeatzen dezu? Osea, hi bakarrikan bideo guztik atea, zu bakarrikan ez dakit montaiakin, testuak jarri, dana zukiten dezu? Hemen hau da automono, ez? Automono delakoa. Azkenean, gutxinaka hasi nintzen aurrenik bakarrik bideoak musikakin lotzen, eta gerora edizio programa ezberdinekin salseatzen, o aplikazio ezberdinekin, eta ideiak, abenturetako planak, aurretiko prestakuntza, eta gero postprodukzio delako hori ere nik egiten dut, bai. Ondo, oza, dana zuk egiten dezu. Eta ez dizu inorrela laguntzen, gainbegiratzen, esaten hau horrela, dana zurera egiten dezu. Orokorrean nirera egiten dut, egia da, igual bideo batek xarma berezia baldin badu, o ez dakit, gehiagizko lanketa bat eman baldin badio, eta gainbegiratu nahi baldin badu, gertuko lagunen bati bidaltzeiot txekeatzeko, eta adituak, edo argazki gintzan o bideo gintzan adituak diren lagunak baditut, eta esateiet, emaia zu feedback pixka bat, haber zelan hobetu dezakean, zelan funtzionatu dezaken ideia honek, bai. Ondo. Bueno, eta, balda olekuika nola bastarrikan esan dezuna, jope, leku hau txintxilika dakat, hemen bai pasabiar nahiz, eta hoendik anena izkun. Edo, ez dakit, interneten jendiak eskatzen dit bertako informazioa eta haren bilakun behar naiz. Jendeak eskatzen du, galdetu itaskotan Alpen inguruan. Eta ni pasaden urtean eukinun sortzea, ze ondu nintzen irakasle lanetan aste batez, bi astez, ahostan, eta kriston pila gustatu ditzaiten esperientzia. Azkenean, laneko bidai bat zen, ezen un asko ezautu, eta pendiente dudan bidai esango litzateke, hemendik anatera, agostara heldu, eta bertan
hori Alpeek ematen dizuten postaleko paisai hori goitik bera ibili, bai. Ze hona, egia zan, Horrek kriston ilusioa egingo lidak, ez azkenan heldu nintzen ni neguan, eta bazeun dena elurrez beteta, esan dakoa, pelikuletako postaletan bezala, eta oin, hori udara partean egitea gustatuko litzaidake, berdeago ikusteko, toki bereko aukera ezberdinak ere disfrutatu alizateko. Ikusteko angora nola hartzaiak eta igotzen dira, larriak eta zehatzea, parajear, onda. Vale, eta furgoneta horietako bat, badakazu aholku ikan furgoneta holako baten bizi nahi durantzako ezakik ze tipotako furgoneta, osea ez da berdina izango bikoten bizi basea, bakarri balin bazaude, segun zelan mota dakazun, ez dakit. Bai, a ber, azkenean nik dudan furgoneta batek... Bai, eskerrik asko. Ez da, nolabait, errendimendu bat ateatzeko, egia da beharra duzu leuki tartea disfrutatu alizateko. Nire furgoneta berez prestatua da, 4 pertsonek bideiatu eta 4 loiteko, eta neu bakarrik naiz. Orduan, kriston komodidadea du. Ni berez hasi nintzen kotxeak anpegizatzen duela 9 bat urte, Ford Focus bat, holan jarri nion koltsoia, probatzeko aher guztoko nuen oez, eta gero hortikan pasan nintzen furgo txiki batera. Aurrenik txikian aitan laguntza zingenion altzaritxo txiki bat, maitxo bat gero aiten zena, eta behin ikusita, trasteatua, bizita, gustoko nituen gauzak, eta ze behar ditudan nik, horren araberaia dut nire ametxetako furgonetan nolabait. Ulertzea, zeatik, etzekak zer ikusikan, adibidez, gero eta hundillo ekarri, baina gero, segun ze bidezio horretatik ibili bertzean, zer gauza nahi dituzin, azkenian... Osa, pro asko ditut, kontra asko, bai, eta azkenian ere pertsona bezain beste furgoneta daude, hau da, zuk dituzun beharrak da nik dituan beharrak igual ezberdinak dira. Orduan, distribuzioa ere ezberdina ingo zenukezuk, segun eta zertako erabiltzen zu. Zematoi, nolako komuna, otxekilla, hundillo, zukalde hundillo, oin furgonetan dionekin ezin nahi sartu duela 5 urte nuen furgonetan ordea bai sartu nintekela, ez dakit herri o toki txiki. Barandilla hori daurena metro eta mar, zuetan jazitea sartu, no? Hoi da. 2 metro eta mar, nahi nuen esan, bai. Hoi da, bai. Bere mugak eta bere onurak ditu. Eta lagatzen badezu kanpuan, bota hori honea lasai, Bai. Plateran bilan nikoa, eta zezan behar nizun. Hor adibidez gero, furgoneta lagatzezun lekutikan, zune dezun lekura moitzeko, ze gomendatzen dezu, hor zeukiten dezu, bisileta bat, patinetiak, hor egun gauza mordoa daude gaina, ez da, moitzeko hola. Bai, nik alako bidaietan itetena da, portabiziza dudan, ertxirrendula eramanitet, Portugalen ibili nintzeneko azkeneko aldian adibidez. Hori beraino zanpatu, eta horren kontra, hola. Hoi, dekarrazoia. Eta, Portugalen adibidez, hola ibili nintzen, hogei egunez, bizikletakin, eta bestela nik monopatina, eskeitarekin ere egiten dut. Peño, nik dudan furgoneta bat balin bazu, alako patinet elektriko. Euki dezakezu, bai. Bueno, earki goaz, lagunak, hoi iragatzita. Hau hemen, 30 segunduan itea, Orduan, hau berden nik ja, apainau, bai. Hoidek, apainau, ezin hobe, ze kolore hartu duen, Ze polita da hon. Ingo deuna da, behitu, Lateran, oinarrian, botako deu, kuian, puria. Horrela, xe. Badak izuzeratik handan puria eta ez dan krema. Askotan, esplikatzen, baina gora etortzen eiz, hemen horbet etortzen. Adibidez, hor botako benun, esnekien bat, gurin pixkat, edo jogurren bat, edo esne pixkat, edo esne gaina, birrindu ja krema bihurtuko den duen. Krema zuiten dezu, esnekik ez badaka, ja puria da. Vale, ados. Venga, hemen botatzen dugu gola iarra batzuk. Ze prestatzen dejateko, leheno esplikatu, baina, gonbidatu bat etortzen bazaik furgonetara zindegire eta erregina hor. Alako lapiko batean, egiten dudana da, ze gaina, oso simplea da, soberakin guztiak ateatzen ditut, goxoa da, osasuntxua, eta eitetena da, olioa botatzen diote fonduan, eta geho kapaka zatitzen ditut barazki ezberdinak. Aurrena jartzen dut patata eta tipula, eta geho hori 4 minutuz zu potentian jartzen dut, eta geho kainetikan jartzen diot, kuiatxoa, zaintzuria, piperra, azenarioa dalakoak,
Eta 15-20 minutuz jartzen dut tapa, eta egiten da, al vapor, ez da izan, lurrunduta, eta hoi, arroz integral batekin, zeni oso arrozalea naiz. Hor, ja, barazki geruza, hor milorri bat bezala egiten dugu barazkina. Hoi da, tostau eta pixkat sokarrat puntu hori emateo, eta gero espezia zerdinak botatzen, bai. Ona. Bueno, lagunak, hemen itzein da itzein, eta gure errezetan bukatu deu. Hemen dakau platera prestatuta, eta ez dakit, beste pistatxo bat, altxorra topatzeko, beste pistatxiki bat, Gorra aizi, gorra aizi. Hortxe bat zeon, mendi bada, antena duna, bastan aldean, Amaiur herritik gertu dauna. Vale, hori ez egleno esan, harrapatu zigu beste bat, vale. Hemen bitan togotako izki hau. Simon, mil esker etortzeatik. Jarraitu goxatzen da partekatzen nire historiak gudanoi balio zigukelako. Eta guk hemen jarraituko dugu, zukaldatzen. Alde horri. Agur lagunak. Aio, izan ongi.